Kaixo, ongi etorri YouTubeko nire kanal didaktiko honetara. Nire izena, Maizu da, eta bideo honetan txikitan matematika arloan erabiltzeko ikasitako trukotxo bat zurekin konpartitzera nator. Metodo hau, bederatzi zenbakiaren taula gogorarazteko oso baliagarria izan daiteke. Ea zer deritxo zuen. Bueno beste barik hasiko gara. Horretarako ikus daitekeenez, hemen dauzkat batetik 10erainoko zenbakiak, bakoitza atxamar bat izango delarik. Venga aurrera. Lehen esan dudan bezala, trukotxo bederatziaren taulearekin erabiltzeko balio digu. Beraz, biderketak egiteri ekingo diogu. Hasteko bederatzi bider 3 adibidez. Orduan, kasunetan, egingo dugun izango da, 3 atxamarra bajatu. Bederatzi bider 3 delako. Ikus dezakezuenez, bajatutako atxamarraren ezkerraldean geratzen diren atxamarrak 2. Kasunetan, emaitzaren 10ekoak izango dira, hau da, 20. Aldiz, beste aldean geratzen diren guztiak emaitzaren batekoak izango dira, 7. Orduan, 20 gehi 7, 27. Beraz, bederatzi bider 3, 27. Perfecto. Tira, egin dezagun beste bat. Bederatzi bider 7. Hasteko, berdina. 7 atxamarra bajatu eta ezkerraldean geratzen direnak 6 dira, 60. Eta eskumaldekoak 1, 2 eta 3. Hau da, 63. Beraz, bederatzi bider 7, 63. Azkeneko saiakera bat egingo dugu. Bederatzi bider 5, 5 zenbakia jaitsi eta ezkerraldean 4. Eta eskumakaldean 5, 45. Beraz, bederatzi bider 5, 45. Bueno, eta hau zergatik gertatzen da? Konturatzen bazarete, bederatziaren taularen emaitzen zifrek bederatzi batzen dute kasu guztietan, bai? Adibidez, biaren kasuan, bederatzi bider 2, 18, bai? Orduan, 1 gehi 8, bederatzi. Beste bat, bederatzi bider 3, 27. Orduan, 2 gehi 7, bederatzi. Bederatzi bider 4, 36. 3 gehi 6, bederatzi. Eta horrela, kasu guztiekin. Bederatzi bider 8, 72. 7 gehi 2, bederatzi ere. Guztiekin gauza bera gertatzen da. Eta hau da, hain zuzen, metodoen oinarria. Bueno, hau izin da dena. Hurrengora arte.